ospakizunetarako prest bermiotarrak, eta gaur protagonistetako bat, hau Santa Eufemia Elizaren irudia da, horre apaiza, Jose Mari Kortazar, meza ospakizun berezi hau ematen ari da. Baina esan bezala gaurko protagonistetako bat Hilario izango da. Hilario aurtenetxek, aurten 40... urte bereziz baino, bereziz daue. Hilario bai dela saltzaratako perejile, errizeri asko motetzona. Hortxe, eskuineko aldean Santa Eufemia Elizako irudia ikusten dugu. Momentu honetan meza ospakizuna bukatzen ari da, ezkerrean berriz alkatea, horre herriko plazan, okerrez banaiz. Ari gara errepikatzen ez da, gaur dela eguna, beste urte batez, Izaro Irlaren gaineko eskumen historikoa errebindikatuko duena Bermiok teila bat itxasora botata eta betiko esaldi esango du hor zuen iruden ezkerreko aldean ikusten duzuen alkateak, Nadiak, eta esango du, oraino heltzen diez Bermioko itxoginak. Hau, tradizio hau, mendez mende urtez urte gaur egunera llegatu den ohitura bada. Paul, konta eguzu, badagor estropada bat, badagor trampa ustezko bat, badagor gora bera asko sortzen dituen, baina oso ederra den historia bat. Konta eguzu zein den, gaurko egunen historia zein da? Kondaira oso politze da, oso zaharra bebai, eta inon